Kaixo, bideo honetan ordezkapen metodoa erabiliko dugu integralak ebazteko. Metodo hau ezin da beti erabili, bakarrik kasu batzuetan erabili ahal da. Pista nagusiena da funtzio baten deribatua hor daukagunean erabili ahal dela. Hemen daukagun integral hau, beralako integralaren bideoan eginda daukagu era oso errezean, baina, gaur ordezkapen metodoarekin egingo dugu. Deitu behar diogu T zati bati. Errazena da pentsatzea, hemen daukagu zerbait oso arraroa berriru, eta gero hemen daukagu bere deribatua. Funtzio bat eta bere deribatua. Funtzio horri deituko diogu T. Kasu honetan, T izango da sinu isa. Eta orain egingo duguna da dt eta deribatu. Sinu isaren deribatua da kosinu isa d isa. Ordezkapen metodoa deitzen da. Beraz orain, ordezkatu egin beharko dugu. Hau da, sinu dagoen lekuan T ipiniko dugu, eta beste guztiarekin, hau oraingo eskenduko dut hemendik, konturatzen bazarete, daukagu hemen kosinu isa, d isa, eta hemen ere kosinu isa, d isa. Hori ordezkatuko dugu dt gatik. Hau da, geratuko zaigu gure integrala sinu berriru, t berriru. Eta kosinu isa, d isa guztia da dt. Noski, hau nahiko erraz irten da, eta batzuetan ez da hain erraz irtetzen. Horrela daukagunean ja guztiak egon behar du teren menpe, ezin da isarik egon. Orain, t berriru dt, zuzenean berreketa bezala, hiru baldin bada, gehi bat egiten diogu, lau zati lau. Eta ja behin integratu dugunean berriro ordezkatzen dugu. Teren ordez ipiniko dugu bere balioa dela sinu isa. Baina hau integratu arte ezin da ordezkatu. Lehenengo integratu eta gero ordezkatu. Eta orain ja, hau gehika gure integrala egongo zen eginda. Beraz, kasu batzuetan oso erraz irtetzen da, baina hau ez da normalena. Beste kasu bat. Hau nahita ez ordezkapen metodarekin egin behar da. Eta egingo duguna da, erro bat daukagu, erro izaken bat, zati izagei bat. Egingo duguna da kasu hauetan, T izango da erro isa. Baina ez dugu hemendik jarraituko, egingo dugu berbi, erroak kentzeko. T berbi izango da isa. Eta orain, bi aldeak deribatuta, hemen geratzen zaigu bi T dt, T berbiren deribatua da bi T. Eta gero ipini behar diogu norekiko ari garen, terekiko bat, dt. Berdin, isaren deribatua da bat, d isa. Bi izkidez berdin ditugunean, horrela deribatzen da alde bakoitza. Ipini behar da norekiko ari garen deribatzen. T terekiko bat dt. Eta isa isarekiko d isa. Eta orain ja ordezkatuko dugu guztia. Hau da, geratzen zaigu. Integrala erro isa da t. Ken bat, zati, isa gehi bat. Eta isa da t berbi. T berbi gehi bat. Eta orain, d isa dela bat honek soberan dago, bat hau soberan dago. D isa da bi t dt. D isaren ordez bi t dt. Eta hau da, integratu beharko dugun funtzioa. Hau da, hau geratzen zaigu. Bi t honek goiko guztiei biderkatzen die, bi t biderte, bi t berbi, ken bi t zati tekarratu gehi bat. Eta orain gaude arrazionaletan. Bideo horiz baldin baduzu ikusi oraindik, ikusi behar duzu, bestela hau ez duzu jakingo hau ebazten. Orain, hau egiteko goiko maila bekoaren berdina denez, egin behar duguna da zatiketa. Zatiketa horrela, bi tekarratu, ken bi t, zati tekarratu gehi bat. Gogoratu, hau DBH 3. mailan edo 2. ikusten da. Bi t berbi, zati t berbi, bi.
Bi bider bat, bi. Ba, hemen ipintzen dut, nik egiten dut ja minusarekin ipini, gero kenketa egin beharrean. Bi bider te berbi, bi te berbi, minusarekin. Eta orduan geratzen zaigu. Bite berbi, kenbite berbi badoa, kenbite, kenbi. Eta honekin ja ezin dugu jarraitu hondarraren maila delako txikiagoa zatitzailearena baino. Orain, formula gogoratzen baldin baduzue, hau da zatidura eta hau da hondarra. Eta hau geratzen zen integrala zatidurarena, hau da, bi, dt, gehi integrala hondarra, minus bi teken bi, zatitekarratu gehi bat. Dt. Berriro esaten dizuet. Arrazionaletara joan ez baldin baduzue hau guztia gogoratzen. Eta orain jarraituko dugu. Biren integrala t-erekiko da bite. Eta zatiketa hau egingo dugu bi zatitan banandu. Oraindik integralarekin. Bat izango da integrala minus bite zatite berbi gehi bat dt gehi integrala minus bi zatite karratu gehi bat dt. Orain gogoratzen baduzue, minus hau kanpora atera daiteke. Geratzen zaigu. Bite ken bite zatite karratu ken bat. Horrela usten dut, daukadalako goian beko funtzioaren derivatua. Beko funtzioaren derivatua da bite, eta hor daukat, eta ja logaritmo nepertarra da. Hemen berriz minus bi osoa aterako dut kanpora, geratzen zaidalako bat zati tekarratu gehi bat. Eta hori arko tangentea da. Beraz, integral horiek oso ondo jakin behar dira. Hau da, hau geratzen zaigu biteia bageneukan, ken, hau izango da, zuzenean logaritmo nepertar tekarratu gehi batena. Ken bi bider arko tangente terena. Eta ja integratuta daukagu, eta orain ja integratu dugunean, egin behar duguna da berriro, t ordezkatu bere balioagatik. Eta t esan dugu zela erroiza. Ba, orduan, t dagoen lekuan erroiza ipini behar dugu. Beraz, geratzen zaigu. Bi erroiza, ken logaritmo nepertar erroiza berbi dela iza gehi bat, ken bi arko tangente erroiza gehi k. Eta honekin ja badaukagu eginda gure integrala. Beraz, horrelako erroak daudenean, bai edo bai, ordezkapenarekin egin behar dira. Eta hauek dira jarraitu behar diren pausoak. Espero beti bezala lagungarri izatea. Hurrengo bideo arte. Agur!